Bueno, egun on da ongi etorriak. Gogo eta honekin hasi aurretik bi gauz esan nahi nituzke, ohar bezala edo, alde batetik, nondik datorren gai hau, ez da, nondik datorren, alde batetik hori ez da, espiritualtasunaren inguruan edo jardunaldi hauek antolatzen, hitz egiten, hasi ginean, aspaldian. Hasi ginean, esan edo Jon Sarasuak, eta Nerea, eta ni, eta, bueno, honutza ekarri izan dugu, dakizuten bezala Jon Sarasuak, eta, bueno, arekin, eta guk, hitz eginez, beharrezkoa zala, baita ere, apaiz batzuk eta laiko bat, mintegi modura biltzen gera, hilean behin, da han ere fede esperientziaz, eta horren garrantziaz, eta giroa horti dator, jardunaldi hauena horti dator. Eta orduan, gure garai hontan sortzen ari diren espiritualtasun berrien aipamena egin genuen. Eta askotan, hori izan gure iruipena bentzet, askotan edo arriskoa bazegoela, kristautasunaren barruan edo tradizio luzean ditugun aberastasunak, edo gain ditu ahaztu edo ezagutu gabe, bide berrien bila jardun eta norberak bere tradizioan duguna ahaztu edo baztertu. Hortaz, eta orduan hortikan sortu zen mistiko kristauen edo lana eta bere fede bizi esperientziak eta espiritu bizitzan egin dituzten aportazioak eta hortik, hori bazala balore bat eta horren inguruan. Begiran nola, giro hontan, aste hontan bertan, eguna eran egun uste dezala. Pello Esnalek badu Diari Baskon zutabe bat, irakurriko zenduen berbadanik irakurri non, bi liburu jaso nituen dio tituloa, baina, esaten du, 3. liburu bati zor diot hoiek gustora eta gozatuz irakurri izana. Esaten du, eta, beste gauz gehiago esaten du, baina hause. Bi liburu horiek dira, alde batetik, Fratelli Tutti, eta santuarena, lagun fin batek bidaliziona, esaten du, eta bestea da, Euskal Herritartasuna indartzea. Da beste liburua. Baina aurretik irakurri zuen liburua, eta liburu horrei eskerra gustora irakurri dituna beste biak, hause da, hacia una espiritualidad laica. Batzui esaten du berak, espiritualidad horrek eragingo die atzera. Esaten du, beste batzuei laika delakoak. Ea asmatzen dudan denak baretzen, esaten du. Azkenekoei esango diet jesuita bat duela liburuak egile. Maria Korbi, Balentzikoa, gizon hau. Aurrenekoei luzeago duela izenburua, hacia una espiritualidad laica, sin creencias, sin religiones, sin dioses. Ez dakit ez ote ditudan, are gehiago usatu denak ere, esaten du ez da. Izenburu, gatozen edukira, hautsi da anfora, esanez labur biltzen dezakegu, berriro ere Bernardo Atxagaren hitzak baliatuz, hautsi da anfora. Gure erlijiotasun era. Mundu zaharra zahartuta da.
eta apenas gelditzen zaigun mundu zahar hortako ardorik. Mundu zaharra ez dago konpontzerik, ezin gaitezke atzera itzuli. Mundu berrian bizi gara, eta mundu berria beste etxerik ez dugu. Naiz eta hemen umezurtz suma genezakeen geure burua. Bueno, gauzak esaten ditugu, baino, ez dakitain egiak diran, mundu zaharra junda eta berrian gaude, eta lengo mundu zaharreko gauzak irauten dute edarki asko, ez da. Baina egia da, aldaketa kultural baten barruan bizi gerala, hori dudarik ez dago. Aspaldi kantatu zuen Xabier Letek, aipatzen du, etxeruntz nindoala, oiukatzen nuan, jainkoa ez da bizi, gizonen onduan, urruti zegogura, han bere zeruan, gu bakarrik utzirik umezurtz munduan. Xabier Letek, garai baten, gero badakizute, beste ibilbide bat egin zuela erabat, eta hain zuzen kristau tradizioan da fedean aurkitu zuela, bila zebilena. Eta berak esaten du gainera sufrimentuak lagundu ziola. Behar bada emaztearen pausuak ere bai aurretik, baina hor aurkitu zuan bere anfora hori, ez da. Bueno, orain etengabe berritzen ari den mundu honetan, anfora berri bat sortu beharrean gara. Ardo zahar berritua nun jaso eta nundik hartu izan dezagun. Erronka hori dugu gaurko gizakiok eta erakundeek. Sorkuntza horren baitan egin zaizkit jasotako bi liburuak irakurgarri eta erakargarri. Horregatik esaten du berriaren bila, lagundu diote beste bi liburu horiek. Bide batez, esaten du, nahi duenak, interneten aurkitu dezake Maria Korbiren liburu hori. Interesgarria, jesuita batek idatzia. Zan beharra dago, nik sartu nintzen interneten, liburuan aurkezpenean esaten du, aurkezten duenak, esaten du, hau berak jesuita honek esaten duena, eta ezke hori da guk gai honekin nik azken batean bideo hortan sartzen naiz da hori adierazi, ni asko eskaxago dudarik gabe, baina hoy es preciso plantearse formas de cultivo de la cualidad humana, berak esaten, cualidad humana deitzen dio espiritualtasunari. Hori gizakiena da bakarrik, esaten du, ez da. Bueno, formas de cultivo de la cualidad humana que no sean religiosas, porque ya no resultan hábiles. Pero el autor advierte, gu hortan gaude, nire zelu hortan hau, que sería arriesgado y con desperdicio de riquezas no aprender del legado de cualidad humana, espiritualtasuna, y cualidad humana profunda que la historia nos ha transmitido a través de las tradiciones religiosas de la historia de la humanidad. Esaten du, ezta? Eta nik uste dut arrazoiakin esaten dula, edo, nahi behintzat iruditzen, ezta? Beste askorire, horrela, nire ustez. Giro hortan, girotzeko, gure elkarrizketa hura Jon Sarasuakin da, hor giro hontan izan zen, eta hor duen, guk gure tradizioan, honek esaten duna, ze aberastasun dauzkagu bilaketa berri hortan. Hoxe da. Ni animatu nintzen, saiatuko naiz. Gero, pentsatu dut, behinan begioetan, ze terrenuan sartu ez da. Aldetana, nik apal azaldu nahi nuke. Apal azaldu nahi nuke. Alde batetik oso zabala dalako gaia, eta geoztak gehiago jabetzen joan naiz, hau hasiera bat besterik ez dela, zein da hau. Hortan, bilaketa hortan, kreatiboak izan behar gera, ez dut uste momentu honetan gehiagi
aklaratzen geranik, eta baino bilaketa hortan gaudela, bai, ez da. Zen gaurko egungo kulturaren barruan nola egin fede esperientzi hori, espiritu bizitza hori. Sortzen ari dira, ez da? Sortzen ari dira, espiritu zen berriak, esango dut nik, baino gure kezka da, kristau tradizioak ze aportatu dezake hortan, eta ze aportatu behar du hortan. Mistikoena, esaten dudanean, mistikoen aportazioa azken batean da, kristau fedeak ze aportatzen du, evangelioak, Jesu Kristoren oroimenak ze aportatzen du hortan. Zati, azkenean gu, tradizio hortan gaude. Bueno, beraz, hori da gaia, oso gai, esango dut, oso gai komplikatua da, komplejua da, gure kulturaren barruan, nola uztartu. Pablo Seigarrenak, gaur da, bere eguna, esantzun hori zala, genduken arazo nagusienetako bat, ez da, fedearen eta kulturaren arteko austura, hori bizitzen ari gera, eta bilaketa bat egin behar da, dudarik gabe. Bueno, hitzak argituz, pixka bat, hitzak nahi, bueno, eta hitzak argituz, joango naiz, edukia emanez horrei, ze aportatzen du esperientzi mistikoak, osake, espiritualitatea, hori, ze esan nahi dugun horri, zer da hori, ez da, zer da, espiritualitate hitzari konzeptu bezala, esan nahi bat ematen ahaleginduko naiz, eta ahalegindu beharko ginake. Zete, une honetan, asko erabiltzen da, hitz hori, erabiltzen dugu, espiritualitatea, asko erabiltzen da, eta azken batean hitza bera ambiguoa da. Eta esaten da bezala poliedrikoa, hau da hitz bakarrean esan nahi asko eta era ezberdinean erabiltzen ditugu. Orduan, ez gera gehiegi aklaratzen hola erabiltzen degunean, espiritualitatea. Bueno, dana nahazteko arriskoa ere badegu, nahaztu edo ez zehazteko, ez da. Beraz, eduki zehatza eta gaurkotua ematen saiatuko naiz, saiatu behar gera. Nik ez dut hau definitiko, betirako, baina nik nire ematen saiatuko naiz. Bueno, esan beharra daukat, nik hitzaldi hasiko naiz eta iruditzen zaidan momentuan gelditu ingo naiz, zeatik konturatzen naiz, dana ezin da esan, eta esan dudan, ez dakit esan dudan, baina baina esango dut, nik uste dut helburu honai, espiritualtasunaren jardunaldi haueri, urrengo ikasturtean ere jarraipena eman behar diogula. Jarraipena. Zetik uste dut ez ditugu gaiak bukatu, ez dugu, eta gaina da bide bat sakontzen joan behar gerana. Orduan, nik uste dut merezi duela urrengo. Bueno, ikasi dugu bide telematiko hau ere, ez da iba. Saiatu behar gerala uste dut hori egiten. Hitza, beraz, espiritualitatea. Batez ere urte batzuk dauzkagun ontzat. Espiritualitatea terminoa berak prestigioaren gabezia sufritu dezake. Prestigioa, espiritualtasuna, espiritualismoa, zerura begira egon, ilargian, laino artean, eta hemen lurrean benetan hankak ondo jarri gabe. Espiritualitatea. Izan du gure belaunaldian behintzat, uste dut. Oseak badu espiritualismoaren, susmoan ero, kutsadura izan dizake. Espiritualitatea balio nagusi, garrantzi, haundiko eta abstraktuaren
agerpena bezala ikusi daiteke, balore nagusi eta abstraktuak. Eta horregatik termino honek beti du, esango nuke, garbitzeko, bere edukia garbitzeko beharra. Santa Teresa aipatuko dut behin baiagoiagotan. Galdetzen du bere azken liburuan, egonlekoako moradas, liburuan Castillo Interior. Ja, 7. egonaldi hortan, ja, perfekzioaz edo hitz egiten duen matrimonio espiritual da, jangoikoarekin bat egin da hori dana, esaten du. Baldakizu zer den benetan espiritualak izatea. Galdetzen du, horren beste hitzein da gero. Eta esaten du, begiratu gurutziltzatuari. Begiratu gurutziltzatuari. Eta lagundu gurutziltzatuari. Hau da, hitzak benetakotasun bat eskatzen digu. Beharrezkoa da beti horregatik erabiltzen ditugun hitzak bere eduki egokia da zehatza ematea. Azken urte hauetan, espiritualitate konzeptuak badirudi prestigioa berriz berreskuratzen ari dela. Esango nuke iaia modan ezote dagon. Itza, espiritualitatea, espiritu bizitza, espiritualidade berriak. Zergatik ote da hori? Bueno, gogo eta asko egin dira, eta ez dut dana bukatuko, baina konzilioaren eragina bada, Vatikano bigarrenaren eragina bada hori. Kristau bizitza eta Elizaren eraberrikuntzaren asmoa eta irrika. Lumen Gentium dokumentuan, konzilioko dokumentua da. Azten da, Elizaz hitz egiten da, jainko herria jartzen du aurrena. Jangoikoaren herria. Eta jangoikoaren herria indartzen da, auspotzen duena, espiritua da. Espiritua da. Eragiten ari dana. Espiritua. Beraz, konzilioaren eragina bada. Gero, bada baita ere, nik uste dut, materialismoaren eta konsumismoaren gehiegikeriak ere eraman gaitu beste behar batzue berriro azpimarratzea. Nik uste dut baietz. Nik gazten nitzanen, esaten gendun fedea, konprometitzea da. Ez zerua begira eotea. Eta baita ere, esaten genuen, jesuita baten izan dira, llanos jesuitak, la oración es tan necesaria como insuficiente. Gure gazte garaian, batez ere azpimarratzen genuen, es insuficiente. Ekintza, kompromisoa. Oain berriz, behar badago da, ez tan necesaria, barneratasuna, espiritu bizitza, otoitza, berriro horrek hartzen nahi da indarra, zergatik, nik uste dut honen eraginare badela, materialismoan eta konsumoaren gehiagikeria. Ez, materialismo, konsumokeriak, entretenitzen gaitu, baina ez du asetzen gizakia azken batean. Gero, kulturaren globalizazioa ere bai, beste espiritualtasun askoren, beste ekialdekoa espiritualtasunen berrire izan dugu. Eta eredu berrien bilaketa, zango nuke momentu hontan ere, pandemiaren garai hontan edo, asko hitz egin da hontaz, eredu berriak beharrezkoa dira. Barne bizitzaren aurkikuntza egindaia, egiten ari gera, eta nik uste hori balio bada. Gure artean, zango nuke baita ere, aipatzekotan, gure Elizbarrutian, gure Elizbarruti zan hartan, zango dut,
elaiz eredua esaten dugun dokumentuak esaten du, espirituak eraberritutako eliza nahi dugu. Eta hor, beraz, han esaten da dokumentuan, espiritua zaindu egin behar da lehentasunez. Zaindu. Beraz, kulturaren momentuaren arrazoiak badira, eta baita ere, elizan bertan bizitzen ari garen prozesuak eskatzen du. Igual, ez dut behar. Beste aldetik, giza, erlijio eta kristau mailan, gizarte anitz batean gaude, plurala. Garrantzi handi bat hartzen ari da espiritualitateak. Bada, asko hitz egiten da hontaz, bada, entzun dugu Pello Esnalen hitzak, bada giza espiritualtasun bat, sinisgabea. Bada, autotranscendentea, personak bere giza baloreetan da, oinarrituz beretik ateratzen da, eta egiten du bizi proiektu bat, balore batzun inguruan, baina ez erlijiosoak. Hori ere, espiritualtasun, giza espiritualtasuna da. Bada beste erlijioen, fededunen arteko espiritualtasuna, eta hau gure artean daude orain, lehen, ez, orain gure artean dauzkagu, islama, eskoitin, ez dugu, mezkita, eta mendaukagu, dudik gabe. Eta bada, noski, hor gaude, kristau espiritualtasun bat. Bada, kristau espiritualtasun bat. Jesusengan eta evangelioan inspiratua, arnastua, ez da, gurea. Noski, esango nuke, inkulturatua. Gure kulturan, gaur egungo bizitzan, txertatzen dana, txertatu behar dana, inkulturatua, irekia, gaur egun, toki askotara begiratu behar da, aberasteko, geure buruak ere aberasteko, irekia, eta esango nuke, ekumenikoa, ez da, ekumenikoa. Beraz, espiritualitatea anitza da, orain gehiago, gure garaiontan gehiago. Eta horrela izan da historian ere. Badaude, idatzita, espiritualtasunaren historiari buruzko liburuak. Noski gu kristau espiritualtasunaren barnean kokatzen gera. Ni bintze bai. Ez beste inon kokatu nahi. Ni hor nago. Jakin badakigu, egoera anitz batean aurkitzen gerala, dudik gabe. Oain, izaera propioa dugu. Izaera propioa dugu. Kristau espirituan bizitzen gerana. Kristau, izaera propioa, orain, hori, gaur egungo kulturan, elkarrizketan bizi behar dugu. Esaten du Martínez Gordo, teologo bat bizkaitarra. Idazten du, gaur ere Diario Baskon badula artikulu bat. Esaten du, bizi behar gerala, bera hortan dago, en la diversidad reconciliada. Ez berdina gera, baina elkarrizketan bizitzera behartuta gaude, edo aberasten gaitu. Hortan gaude, ni bintzete hortan hau. Zentzu zabal batean ulerturik, espiritualitatea biziera mota bada, bizitzeko era bada. Bizitzeko era bat, ez da. Eta biziera ezberdinak daude. Biziera
kristaua ez dena ere bada, biziera, noski. Baina azkenean, espiritualitatea hori da, biziera mota bateri lotua dago, eta biziera mota hori balio nagusi batzuen inguruan eratzen dana. Eta eratzen danean horrela, hori ere bai espirituala da. Gaur egun askotan zentzu honekin erabiltzen da, esan dizuedan bezala. Balore batzuen inguruan eratzen den bizitza, egituratzen den bizitza hori, izan daitezke balore, giza baloreak, bakarrik, besterik gabe, izan daiteke, baita ere, fede baloreak edo erlijio kristautasunaren barruan ditugun balioak. Kristau zentzuz, beraz, erabiltzen degunean, espirituaren araberan bizitzea esan nahi du. Ezta? Pablo apostoloak esaten duen bezala, bizi zaitezte espirituari dagokionez. Bizia espirituak ematen badigu, jokatu ere joka dezagun espirituaren arabera. Espiritu hori Jesusen araberako bizitza da. Jesusen araberako bizitza. Bizitza kristaua. Eta hori zerbait zehatza da, kristau ez da bizitza. Azken batean, kristoan sinisteari lotua dagoen biziera. Biziera hori personalizatua, norbereganatua. Hori da. Kristogan bizi, hori ez da teorikoa, kristogan bizi, kristau bizitzaren esperientzi eta bizikizun personala izan, ez da gauz teoriko bat, beraz, espiritualitatea da bizitza horrei lotuta dagoen biziera. Hori da, kristau, espiritualitatea. Evangelioan hori esaldi batean, ez da? Jesus jarraitu. Jesuseri jarraitu. Hori da. Pablok esango du, Kristo soinean jaztea. Ez naiz ni bizi, Kristo bizi da nigan. Hau da, espirituari dagokionez bizitza. Goitik jaiotzea, Nikodemori esaten zaiona, goitik, espiritutik, uretik eta espiritutik, ez da. Hor galdera dago, denek kristau izan dare, denek espiritualitate hau, era berean, berdinean, bere ganatzen aldute, ez. Kristau espiritualitate bat badago, baina kristau espiritualitate hori ere geure ganatzen dugunean era ezberdin eta bizi dugu, ezta? Azken batean hoize da, evangelioa eta kristau baloreak hori da, personalki edo talde bezala geure ganatzeko era propioak daude, ezberdinak. Ezta? Adibidez, Beneditarrak, San Benitok, hasiera eman zion horrei, biziera horrei, Beneditarrak espiritualtasun propioa dute. Evangelioa bizitzeko bere era, otoitzean, elkartean, isiltasunean, edo San Franciscok, edo Charles de Foucault, edo Teresak, edo Ignaziok, edo Don Bosco, horiek hasiera eman ziten bizitzeko era ezberdinei. Kristau espiritualtasun hori. Baita ere, guraso batek, laiko batek, edo apaiz batek, edo erlijioso batek, era ezberdin eta biziko dute, eta bizitzen dugu, kristau espiritualtasun era, bizitzeko era hori, propioa, ez da. Bizi estilo bada. Espiritualtasuna, azkenean, bizi estilo bat ere bada. Bizi dinamika bat. Norberaren bizitza egituratzen duena. Bizi esperientzi bat beraz, ez da.
espiritualtasuna beraz, hori, esango dugu, hori da, biziera bat egituratzeko modua, era, guk noski, Kristogan evangelion oinarrituz, eta Kristau baloreak geure ganatuz. Era ezberdinak. Mistika, hori ere argitu behar da, ez da. Mistika hitzak ere beldurra sortzen du, ez da, mistika, entzuten degunean, eta ez zuen barruan, ze hoi hartzun duen horrek, mistika. Behar bada, beldurra, sortzen du, guk dominatzen ez degun zerbaiten aurrean, edo, ez da git, harridura o harritzen gaituen zerbaiten aurrean jartzen gaitulako, ez da. Zer da. Edo baita ere, idea da, mistika batzuentzat bakarrik den zerbait, ez da, batzuentzat, mistikoak. Hau ere hitz poliedrikoa, beraz, ez da, esan nahi ezberdinekin erabiltzen den hitza. Horriek ere konfusioa sortzen dute hitz horiek, ez baldin bada. Martin Belaskok, nik bi iturri erabili ditute hau dana eratzeko. Alde batetik Santa Teresa badakizute, nik afizioa diot, eta mistika baldin bada, eta gaina lize irakaslea Santa Teresa da. Eta beste aldetik Martin Belasko da maixu bat. Duela urte bete edo hiltzan, pixka gizon benetan jakintsua, eta jakintsu izatetik aparte santua, niretzat gizon. Martin Belaskok bere liburu ederrak dauzka, eunen baten pazientzia, hondikin hartu nahi baldin baditu zute. Dauka liburu bat, eletxo mistiko, benetan mistika y humanismo, eta liburu osonak dauzka. Eta han esaten du mistika etimologiari buru, nondi dator hitz hori, ez da. Hitza esaten du grekotik dator, mistikos, ez da. Eta esaten du, naizta gure gana grekotik etorri zaigun, bere sustraia indoeuropearra da, hitza da mi, esaten du bere, mi. Eta hortik miein, esaten du, miein. Baina, important da, begiak eta ahoa itxi, esan nahi du. Hortik handator, hitza miope, mutu. Mutu. Eta misterio ere bai. Misterio hitza ere, hortik dator. Zerbait ezkutua. Ez behintzat begien biztakoa. Begien biztako ez. Eta lortzen oso zaila den bizipen edo esperientzi mota bat adierazten du mistikak. Azken batean, mistika, misterioarekin o misterioaren esperientzia izatea da. Honekin geditu gaitezen, misterioaren esperientzia izatea da. Eta hortan Rannerrek esaldi zelebrea eta ezaguna da, horrengo gizaldia edo mistikoa izango da, edo ez da kristaua izango, eta mistikoa adierazi nahi dunean zer dan, zerbait bizi izan duna. Esperimentatu, bizikizun bihurtu duena. Orduan, sentidu hortan nik mistikoa erabiltzen dugun, hitz hori, jainkoaren misterioaren esperientzia da. Eta hortan, mistikoak dena gera. Osea, nik ez nuke esango hau edia, persona espezial batzuk, ez dakiz esperientzi berezi izan, egia da, batzuk izan dutela, jangoikoaren misterioaren bizikezun kualifikatua ze onartua izan dana, eta kualifikatua, egia da. Baina horrek ez du esan nahi, beste guztiak, nire amonak, ez ote zuen jainkoaren esperientzi hori.
edo guk hemen gaudenok, edo beste guk ezagutu ditugun beste hainbat eta hainbat persona. Mistikoak zentu hortan, misterioaren esperientzia. Esperientzia. Beraz, mistika Jainkoaren misterioaren ezagupen berezi bada. Eta Jainkoaren misterioarekin bat egitearen bizikizuna. Eta hortan guztiok gaude. Fededun sentitzen dana, eta bilaketa hortan da bilena. Horregatik, misterioaren muina, edo mistikaren muina, Jainkoaren misterioarekiko giza irekidura da, esaten du Jon Sarasuak. Gizakiak badu irekidura hori, irikita dago, barrean. Nik esaten den Jainkosena. Eskotan guk katekesian gurasoeri eta Jainkosena hitza erabiltzen du. Jainkosena badegu barruan. Jainkosena. Jainkoaren ezagupen berezia, esaten dugu, ezagupen berezi hori da, ezagupen esperientzia da, bizikizuna, ez teorikoa. Jainkoaz asko hitz egin daiteke, memoriz, liburuke irakurtzen ez da hitz. Ez, bizikizunetik sortzen den ezagupena da. Eta gainea, mistikoek orokorrean, izan du, Jainkoaren esperientzi kualifikatu hori izan dutenek, askotan esango digute, Santa Teresa eta Gurutzeko Joanek adibidez, pairatzen, nozitzen den esperientzi badera, sufritzen den, datorkiguna, behaiek ez dute sensazio hori, beraiek lortu dutela hori, ez, eman egin zaiela, etorri egin zaiela, grazi modura, etorri egin zaiela. Ez dute behaiek lortu. Hori, Santa Teresak oso ondo bereizten du, esaten dunean, bereizten ditunean, gustos y contentos, esaten du berak, ez da? Contentos da guk gure aleginez lortzen ditugun gauzek ematen digun poza. Contento, posi gaude, guk egin dugu hau, saiatu gera lortu dugu. Gustos, berak esaten, es aquello que con industria humana no se puede lograr. Gure aleginez lortu ezin dana, inolaz ere. Hori, ematen zaiguna, bereizten dute. Bueno, Gabriel Marcel, badakizute, hau frantziarra filosofoa, esaten du, misteriorik gabe bizitza arnaztezinezkoa litzake. Jainkosena, honekin, irekidura. Eta García Lorcak ere, esaten du, bakarrik misterioak bizi arazten gaituk. Misterioa bakarrik. Badu garantzia, beraz. Eta espiritualtasunarekin gertatzen ari den bezala, mistikaren eta mistikoen prestigioa berreskuratzen ari da. Momentu honetan, ez da? 70 urte hamarkadatik, ez da? Esate zaio, mistikoen itzuliera. Itzuliera, ez da? Zergatik? Esperientzi bila, esperientzi egarria dagoelako azken batean. Tradizio baten edo besten, baina esperientziaren egarria edo dagoelako. Beste gauzen artean, ekialdeak lagundu digu, nik uste ala esaten dute, batek eta bestek, eta nik uste dute, mendebaldeko mistika ez ezaguna eta baztertua berreskuratzen. Hori ere bai. Zergatik
esperientzi mistikoa, esperientzia bera. Zergatik egonda, Elizan susmoa bezala euki izan da esperientziarekin, mistikaren, susmoa. Zergatik egi objektiboari, dogmari, disiplinari, doktrinari, garrantzi gehiago eman zaiolako, Trentotik hasita, eta gero, eman zaio, garrantzi gehiago. Orduan, ekialdeko edo globalizazioaren edo irekitasun kulturalaren eraginez ere, berriz, esaten da mistikoen buelta. Mistikoen itzuliera. Esaten dute baita ere, noski, hau dana, fenomeno ambiguoa edo zalantzagarria ere badela. Bere horrok hartu zunean. Baina, esanguratsua, dudarik gabe, esanguratsua bai. Martin Velasco bi mugimendu, esango du, zalantzagarritasuna, esaten duenean berak, esaten du, mugimendu monistak aipatzen du berak, eta esaten du, hau da, kontzientzi universal baten garapenaren atzetik doaz, universala, bereizitasunik gabe, tradizio ezberdinik gabe, lehentasunaz guztiarekin, den osoarekin, errealitate osoarekin, batasun eta argitasuna bilatuz. Adibidez, hor sartzen da, erlijiotasun ozeanikoa, orokorra. Pablo Dors esaten du, adibidez, jaiotzen ari da, erlijiotasuna baztertzen duen espiritualitate bat. Eta orduan esaten du bera, yoga eta zen kairos berri bat. Bueno, egoera, oportunidade, aukera berri bat, esaten du, ezta? Bueno, Jesus Martínez Gordok ere, esaten du, ez da denbora asko publikatu zuela, Bilboko, Bizkaiko teologo honek, la pretensión de las nuevas espiritualidades y teólogos. Zazpigarren dokumentuan hemen arkituko dut zerbait, hemen txibai. Una buena parte, esaten du, de las llamadas nuevas espiritualidades tienden a autopresentarse como las únicas con futuro, probablemente muy impactadas por la experiencia de encuentro o religación con la realidad no dual, ni eta zu ez dago, ni eta jainkoa, ni eta zu. Realidad no dual, con el silencio místico, con la gran vida o con el océano de la unidad infinita. Por eso, no solo se autoperciben llamadas a barrer de la faz de la tierra a las jesucristianas y unitrinitarias, irutasun guzti santua, sino también a todas las demás en favor de una nueva universal. Erlijiotasun universal bat, danarekin bat eginda. Bueno, jarraitzen du, batematek interesa baldin badu, gauz interesgarriak badaude hemen. Martínez Gordok egiten duen analisi hortan, analisi bada. Nik uste gauza hauetan ari gera da, gogo eta egin beharra dago, eta egiten ari gera, eta hori interesgarria da. Batek eta bestek esaten duena, bilak eta berri baten gaude, normala dan bezala, batek eta bestek hau eta bestea esatea ez da. Bueno, alde batetik beraz esaten du, mugimendu monistak, bat, universala, ozeanikoa, bat, ez dago gero tradizio ezberdina, baizik,
bat egin dezagun. Eta aipatzen du Martin Belaskok beste bat. Nebulosa mistiko esoterikoa. Hau da, ezkutuan dagoenaren eta magikoaren bilaketa. Eta norberaren geroaren kezkaz. Hemen goatzen naiz, eta 2 urteo. Zuek ni baino hobeto gogoratuko dezute. 2 aldiz mediuna etorri zan asko itira. Mediuna. Eta uste bete zala erabat zinema edo bazartxo, erabat, eta 2 aldiz gainea, eta ikaragarri, ez da? Horrok esan nahi du, baduela arrakasta. Eta hor sartzen du nebulosa mistiko esoterikoa. Eta da, hori, norberaren geroaz, hortaz uste hitz egiten zuteran, da, ni ez nintzen, baina kontatu zidatena, baina bat ez ere harrigarria zenba jende, ez da? Zenba jende. Aipatzen du. Kristau tradizioaren barruan ere bai, Santa Teresa Avilakoa, Sienako Katalina, Lisieko Teresa, en fin, Eliz irakasle aitortuak izan dira, eta horrek berreskuratu arazi du baitare mistikoen gaurkotasuna. Bai. Gaurkoak berriz sortu dira berriak, Charles de Foucault, Thomas Merton, liburu ederrak ditu, Edith Stein, García Morente, gure artean nire ustez Horixe, Arce, mistikoa dira. Osea, irakurri behar dira, Arzen poemak, niretzat dira, benetan, nabaritzen dute, Jainko misterioaren esperientzi oso sakona. Oso sakona. Eta Horixek, zenzanik ez da. En fin, horregatik berriro itzuliera. Mistika berreskuratzen ari da, nik uste dut baita ere, kulturalki, momentu honetan, esperientzia, bizikizuna, azpimarratzen degulako. Ezta? Erlijioaren muina bezala, esperientzia, sentimentua, postmodernidadearen eragina da, sentimentua, esperientzia. Bizikizun ez dana, ez du baliorik. Osea, fedearen objetibidadea, doktrinak eta dogmak eta erakundeak eta hain zuzen hori da mistikoen bereizitasuna, aportazioa, esperientzia. Esperientzia erakusten dute, ez da? Pentsa, hau da, konkordantzien liburua, konkordantziak Santa Teresarenak, esperientzia hitza nola erabiltzen du, nola, zein dan bere aportazioa, baina mistiko guztiena, Hay 1000 bienes que no los osaría decir si no tuviese gran experiencia. Esaten du. Ezingo nuke hitz egin. De lo que yo tengo experiencia puedo decir. En la oración me ha dado el Señor la experiencia. Sé por experiencia que el alma que en este camino de oración mental comienza a caminar con determinación, tiene andado gran parte del camino. Entenderme a quien tuviere alguna experiencia. Los que lo leyeren con la experiencia, por poca que sea, lo entenderán. Cuán diferentemente se entiende de lo que después de experimentado se ve. No diré cosa que no lo haya experimentado mucho. Quien tiene experiencia lo ve muy claramente. Lo que dijere, lo visto por experiencia. O sea, gaur egun baloratzen dana, eskatzen dana, esperientzia da. Eta gure erronka hori da. Nola lagundu, ez da? Aurrena gu nola bizi, ez da? Eta nola lagundu, Jainko misterioaren esperientzi hori izatera
iristea, nola lagundu. Bueno. Mediazio razionalak baztertzen dira. Ez dute dogmak eta doktrinak eta teologiak. Eta erakundeak, erakunde religiosoak, elizak, ikusten dugu. Eta gero, bakoitzaren askatasuna privilegiatzen da. Eta protagonista bihurtuz norbera, subjetibidadea. Subjetibismoaren arriskoak, baina subjetibidadea. Hori gauz handia da, norberaren protagonista. Hori gauz guzti horiek ekarri dute baitaren mistikaren edo esperientziaren, esango dugu, baloratzea. Bueno, zentzu hobereneaz, mistikaz hitz egitea, gizakiongan bizi den misterioaz hitz egitea da. Baina, bizikizun modura. Bizikizun bihurtuz. Baldin eta nahi baldin badugu gure bizitza benetan aberastea eta zentzuz bizitzea, nahi baldin bada, behintzet hori, Muina beraz esperientzia da. Mistikoen aportazioaren muina esperientzia da. Esperientzia. Esango dugu jainkoaren, misterioaren, fedearen, Jesusen, evangelioaren, esperientziaren bizikizuna. Eta gizakia eraldatzen duen bizikizuna. Bestela, fedea, ideologi bat bihurtzen da. Eta edo, devozio urs bat. Santa Teresak ere hortaz esatezun. De devociones a bobas me libre Dios, nos libre Dios. Esperientziarik gabe misterioaren edo kristoren edo evangelioaren esperientziarik gabe fedea hilda dago. Denek federa azken batean esperientzi personalaren laguntzaz, beraz, mistikaren laguntzaz iristen gera. Hori, Benedikto Hamaseigarrenak ere garbi esan zuen, ez gera iristen federa, doktrina batengatik, ez. Elkar aurkitze batetik, Kristorekin elkar aurkitze batetik, esperientzi hortatik, ez da. Egia da, aitortu behar dugu hori, misterioaz hitz egitea gaur oso zaila dela. Badira, bi liburu aipatuko ditut, interesgarria, pazientzia handi eduki behar da irakurtzeko, baina Dios sin Dios, da Meloni eta Jose Cobos, elkarrizketan. Meloni da, esango dugu, errespeto guztikin esate ditu ni gauz horiek, ni ez naiz inor epaitzeko esateko zer dan, baina, en fin, Meloni da, han liburuan, behintzet, erligiotasun ozeaniko horren aldekoa. Jose Cobos berriz da, ez, hemen kristau tradizioan, Kristo kentzen badegu, fedetik Kristo gurutzean, ez da ezerre gure fedea. Orduan, elkarrizketa, Dios sin Dios hori da, elkarrizketa. Baina gero, idatzi du Jose Cobos beha bakarrik beste liburu bat, La paradójica realidad de Dios. Eta da, beste liburu, ze zaila den, jainkoa esaten degunean, ze esaten dugu. Ekarrek biztikoak ere, esatezun, Dios mío, líbrame de mi Dios. Denak daukagu, joera hori, jainkoa gure neurrira, gure antz eta irudira, egitea. Ez guaren irudira, bera gure irudira. Horregatik, jainkoan misterioz hitz egitea beti zaila da. Esaten dugun guztia ezkenean hori ez da jainkoa, jainkoa beste zerbait da. Hori Tomas Mertonek, adibidez, eta gurutzeko janek, eta ez, guk esaten duguna, dira hurbilketak,
eta hitz egiteko gizaera batzuk. Orduan, nik esaten dudana, arek esaten, hurbilketak dira. Hortik aurrea, bueno. Important dena da esperientziak esaten diguna. Eta esperientziak esaten diguna gero hori oso zaila bihurtzen zaigu esatea. Nola esango nuke, nik edo zeinak, nire jainko esperientzia hau da. Ez dakigu, nola adierazi. Zerbait kontatuko genduke, kontatu bai. Zaila da. Hori dudarik gabe, Eta beti izan da, giza hizkuntza ez da egokia, da motza gelditzen da jainkoaz hitz egiteko, eta gure esperientziaz hitz egiteko. Esaten da gaur egun badela ateismo semantiko, hau da, hitzak beraiek ez dutela ezer esaten. Hitzak motz gelditzen dira. Eta beste hizkuntza mota batzu behar ditugu, eta hortan mistikoak izan dira, urrenekoak jabetu direnak. Osea, gure hizkuntza, giza hizkuntza motz gelditzen dela. Eta orduan, ze erabiltzen dute, narrazioa, kontatu. Adibidez, Santa Teresa hori egiten du, bere bizitzaren liburuan, kontatu. Hau gertatzen zaita, kontatu. Hizkuntza narratiboa, isiltasuna, esango dute, otoitza privilegiatuz, isiltasuna, esperientzi gune berezi bezala, isiltasuna, praxia egitea, oso evangelikoa da hori. Hermanas, obras, eso quiere el Señor, esango du berak, ez da, obras. Odo simboloak. Mistikoak erabiltzen dute asko simboloak. Santa Teresa berak gelditu gabe, baina bestek ere bai. Bestek ere bai. Ze ordu dugu? Ja, bueno. Hau laizter bukatuko dut eta horrutziko dut, gero pixkate ez dakit danak ere zerbait esateko nahi baldin badegu Martin Velascok esaten du, egoera honen inguruan, bere idatzi batean euskeratu egin dut. Hainbatek eta hainbatek ikusten dute krisiak eragin egiten diola bizitza religiosoaren muinari berari. Hau da, jainko esperientziari. Eta horregatik, teologo eta irakasle espiritual kristau askok osagai mistikoa berreskuratzea proposatzen dute, alegia, jainkoaren esperientzia personala berreskuratzea. Pentsatzen dute hori dela Elizek eman diezaieketen erantzun egoki bakarra igarotzen ari diren funtsesko krisiari. Beraz, horregatik mistikaren balioa eta gaurkotasuna. Jainkoaren esperientzi personala berreskuratzea. Uztartzen baditugu bi hitzak, espiritualitatea eta mistika, hauze, gure bilaketa berrietan, eta horre hon behar gera, gure kultur giroan, Galdera da, posible da jainko esperientzi personala egitea. Jainkoaren esperientzi kristaua. Gure kristau espiritualitateak baditu bere izitasunak, izaera bat. Mistikoen esperientzi hau baliotsua da. Ze aportatzen digu? Horiek dira funtsesko galderak, eta nik uste dut hor ez dago dena esan da, gogoetak daude eta egiten ditugu, ez da?
Nik galdera horien aurrean, bi kezka, esango dut, kezka nagusi, eta hemen utziko dut, gehiago neuken idatzita baina. Bi kezka nagusi, saldu nahi nuke, baina jarraituko dugu. Eta hau da, bilakaera hortan, gure kultur giroan egin behar deguna, Kristau elkarte bezalare. Hau da, espiritualte berrien inguruan, da horreneko giru, kezka. Bueno, ez naiz luzatuko, hortan, hori da bat. Nik uste dute irekita egon behar gerala, Jon Sarazuak ere krisi garaietan da, esatezun, beti alde guztitara begiratu behar da, irekita egon behar da, ez da, diversidad reconciliada. Baina, nik uste hori egin behar degula geure izaeratik. Nik neroneko, ni neu behintzat hortan nago. Osea, evangelioa alde bate utzita, Jesu Kristo, eta Jesusek erakutsi digun Jainko Aitaren, batzuk ez da, hori metafora bada, Jainko Aita metafora da. Batzuk ez da, Jainko personala ez dago, metafora, bueno, baina dana da, metafora, batek esaten badite, y Dios es el arco iris, y es no sé qué, pues, eso es poesía, o sea, bueno, ez da gibarola zen. Guri, kristau tradizioan da evangelioan, eman zaigun transmititu eta gure egin degun da Jainko personala. Norbait da. Giza hizkuntza da. Metafora da, bai. Baina metafora hobea gori bat dago. Arco iris, desde luego es. El océano, bai, ni ez dit zer esaten. Benetan esate dizuet, niri erligiotasun difuso horrek ez dit zer txon, ez dut behar. Aspertu iten hau, aspertu. Ni uste profetismoa kentzen badiogu ere, gure, ez dakit zezekin, bueno, hor, baino bilaketa bat egin behar da, baloreak, gaurko gizakiok egin behar dugu bilaketa hori, ez da. Eta gero, da, Martin Velasco du liburu bat, esan dizuelen, ez da, mistika y humanismo, eta hori da, espiritualitatea eta erligiotasun zerk ematen dio, zertan laguntzen digu gure humanismoari, gure gizatasunari. Ze azken batean, Jainkoa ez da problema, gu gera arazoa, gizakia da. Nahi, Jainkoak ez zait interesatzen, asko interesatzen zait, baina asko interesatzen zait, gizakia interesatzen zaidalako. Gu gera asuntua, gizakia da asuntua, zer gera. Hoxe da, nik uste dut. Horren araberan, pues, Jainkoa. Bueno, hemen usten dut, hemen dik aurrea. Barkatu izan baldin bada un poco toston, baina, bueno, pues, hortara iritsi naiz ni. Baina hor bide bat, hau izan dadila nire aldetik behintzet, bide bat irekitzea, osea, hemen horren beharra daukagu, Eta, bueno, batean batek edo galderan bat, edo baldin badezute, eta nahi baldin badezute, bai. Bai, batean batek galderek nahi baduen. Bueno, online zaudetenake idatzi deu txatien, baina batean batek galderak nahi baldin badituzuten, guain da momentue. Ikuste ez dezuten antzat Patxi. Itzen gau, debatik etorri zaigu gaur Patxi. Bueno, garbi dago, modernitateak markatzen dula gure kultura. Azken mende hauetan,
eta horrek ekarri du baloratzea, gizabanakoa, sujeto izan nahia, askatasuna, autonomia, norberaren esperientzia, eta horrek baita ere eraman gaitu deskubritzera zein garrantzizkoa dan fede esperientzi personala, norberak egin beharrekoa. Baina nahiko alda edozein fede esperientzik behar du baita ere kontrastea. Eta kontraste horretarako elkartea. Gure kasuan kristau elkartea. Aurreko saioan, bai Unai Oñaderrak eta Lucia Alberrok azpimarratu zuten elkartearen garrantzia eta beharra gure fedean, ez da? Hori, norberak egin beharreko fede esperientzia, baina kontrastatu beharrekoa edo osatu beharrekoa besteekin elkartean. Aber Felix. Bueno, esaten dana da erlijio fede esperientzi eta erlijiotasun berrien sortzen ari direnak eta gaur egungo kulturan, eta hori ikusten ari gena da, elkarteek, nik erabat ados, ez da, patxik esan duenekin, baina elkarteek ez dugu prestigiorik. Hori gana da, ez gu bakarrik, Orokorrean, erakundeak. Sospetxa bat dago. Elizariko aldima da, gainea, iritzi txarrak. Orduan, batek bilaketa bat egin nahi baldin badu, kristau elkartera jotzen du. Edo beste talde mota batzutara. Hori, esaten dute batzuk eta bestek, ez da. Esperientzi personalak duen garrantzi horrek eta gero norberaren subjetibidade horrek eta eta askatasunak, orduan, elkarteak eta hori, ni uste daudela, oain, beste aldetik, ni ados nago, egia da, kristau esperientzi, espiritualitatea bizi nahi dunak, elkarteri gabe, ezingo du egin. Eta hortan horrek esanen guk ere geure kristau esperientzia eta gure fede esperientzia eta eraberritu beharrean, kreatiboak izateko beharrean aurkitzen gara da. Betikoari, badira, Elizan barruan ere, fundamentalismoaren da, taldeak, eta betikoari eta lenguari helduta, eta areita. Beraz, egia da, elkartea beharrezkoa da, baino gaur egun bilaketa hauetan elkarteak zerbait espabilatu beharko gera, ez da egin nola esan, benetan laguntzeko. Bilaketa da, ez dauzkagu formulak, formulak ez. Sortzen dira, taldeak, bat da bestetan. Beste batek. Teologori. Jaso du esku, jaso du. Egunon, eskarrik asko, Felix. Aipatu dezu momentu batean ekumenismoa eta fede eta kulturaren arteko elkarrizketari buruz. Zote dugu, gaur egun gauden bezala, Eliza Kristau Katolikoak, zote du endogamia eta txikitasunaren arrisku bizia, dogma eta teorien mundu horretan bakarrik murgiltzuko arrisku bizia, gutxiago geranez gure txikitasun horretan geratzeko. Zote da irtenbide bat, eta nondik bideratu dezakegu kanpoarekiko sinisten ez dutenen, eta beste modu batera, jainkoa edo espiritualtasuna bilatzen ari direnekiko elkarrizketa. Hori nola sustatu dezakegu endogamian erori gabe. Ez da zuretzat galdera, baizik eta niretzat. Eskarrik asko. Ni bakarrik esango dut. Besten
momentuan hori ni beti oroitzen dute, Jon Sarasok esan dakoa, olako unetan, bizitzen ari geran, olako une aldaketa, baina oso sakona da aldaketa, bizitzen ari gerana. Orduan, bastar guztitara begiratu behar dela, eta irikita behar dela. Jasotzeko, sortzen ari diren gauzak, norberaren izaerare aberasteko. Nik, nire esperientzi txiki, nola egiten da hori? Gure esperientzi txikian, nirean, esango dut. Bi esperientzi ipatuko ditut. Behin, bi aldiz, hiru aldiz, Eritrean, Etiopian, ibilitanago. Eta kristau koptoak ezagutu nitunean, esan hon, desde luego, ni katolikoa. Orduan, katoliko izaera estimatu nuen gehiago, besteen kontrastean. Besteen kontrastean nire izaera baloratu nuen. Desde luego, tradizio ezberdina, koptoena eta gurea. Kristauak haiek ere, baina beste bat. Hemen, guk daukagu, islamistakin harremanak ditugu. Eta nik, desde luego, ditudan harremanak, eta gaztekin batez ere, eta harreman gehiago eta bar, esaten desde luego, eskerra kristaua nahi zen. Hala pentsatzen denik, Esan nahi dut, baloratzen dut, era berri batean, beste aldetik konturatzen naiz, behaiek ni bezala sinisten dutela, Sinistuna dira eta berean, sinistunak eta gu baino finagok, askotan. Ez beti, haiek ere gu bezala, batzu baita bestek ez. Baina horrek laguntzen digu baita ere, berraurkitzen gu gerana, eta gure originaltasuna, eta zer dan gure tradizio baliotsua, baina besteena ere ezagutzen. Eta gero, baita ere, alegina handi egin behar da, nik haure beste esperientzia, nireare hemen dago eta igual berak esan behar du. Baina, guraso gaztekin ditugun harremanetan, harremanak dira doktrinaren inguruan. Baina hemen, talde ederra etortzen da, eta etortzen dienak, danak ez di etortzen, baina etortzen dienak gainea, interesakin etortzen dien. Hitza ematen badiegu, kultura berria, pentsamentu, sentimentu berria da, haiengan aurkitzen dugu. Eta guretzat, alegina handia inbera, hori entzuteko eta nola erantzuten dugu, ez da? Horro biltzen geha burua usten, nahi bezu zerbait. Neu galdera bat, gogoeta bat horren ingurun itean ijunez, ze puntotaino Eliza, instituzio bezala, eta ja ez tetitzeiten hemendik gora, ni asko itin geratzen naiz, gaude prest baino preparauta, entzute deun hori erantzuteko. Ze, Felixek esan duen bezala, guk badakeu gure harremana katekezien bidez famili gaztiekin, eta ni, katekezien sartu nitzela 13 urte die, eta nik ordundik, asko aldaudet nire ikuspegilere ez, baino sartzeanan ikuspegile entzunin berda Felixek esatun bezala, eta gure generazioek analfabeto utzek gea. Olaxe esan berdet. Guk jaso deuna, ez da inundik inoa, ni hemen ikusten nahi nahi zen, jendik jaso dezutena. Guk jaso deuna, oinarrizkue baino pixket behero uste da hola. Orduan guk berdeu laguntza asko ulertzeko hainbat gauza, ez? Zuen esperientzitik komentatzen zutena, o Santa Teresak esateunetik, ez? Esperientzi jaukidunak ulertuko, eta gehiago jaukidunak gehiago ulertuko. Gu jasotzen nahi gana, guain, adibidez, katekezilei esker da, esperientzi hori euki behar deula, ez? Eta guri falta zaizkigu tresnak esperientzi horta aldatzeko.
Baina, karo, nire galderi hori da, guk ze puntotaino, o nola erantzun laikeu, gizarte berri honek eskatzitun tresna horieta, ze tresna horiek ez di inundik inoa, lehen balio zeben tresnak. Lehen zauden ohiturak, akaso guain, mistikotasun horta, o esperientzi horta aliatzeko zauden tresnak, gaur eguneko gizartiei akaso ez dilo bebalio. Ez? Orduan, nola, zer, zein laikeu. Ez? Eta hor, bigarren galdera bat nauken, galdera bat, o gogoetatxo bat, guk gure hemen askoitilen, nire inguruko generaziokuek Santa Teresa ez hautze deu Felixei esker, eta askotan entzun deu Felixen ahotik Santa Teresan inguruko hitz batzuk, ez da? Hitz batzuk beti errepikatzitu Felixek. Eta gaur, esan dezu hitz bat mile biderraitu dizuten azuri? Determinazion. Nik ikustet, onere zentzazio da, gaur egingo gizartiek, no hai determinazion. Ez dakigu gabiltze, ontxe ona, ontxe ara, ontxe ona, ontxe ara. Ez da ho, ze hori, zurruntasun hori, ez da ho determinazio hori de, haudek, honen bilen itxik. Karo, esperientzi jaitie ez jakintasun onora ez sortan, emate gaitu mile ate ukutzea, ez da? Zein laike erakusteko o sentitzeko pertsoniek determinazio hori. Nola? Nola lagundu hortan? Determinazioan. Bai. Ez, determinazioa. A ber, zu, itziarrek. Bueno, ez, a ber, determinación, esan nahi du erabaki sendoa. Santa Teresa esaten du, otoitz. Otoitz, bueno, fede prozesua. Egitea beharrezkoa da erabaki sendo bat. Determinación. Bueno, sendo bat. Baina nola iristen da? Norbera, bakoitza ez da iristen erabaki sendo hortara nola nahi. Lehen ere, Martin Velasco esaten du askotan, gure kristautasunaren gabezia handienetakoa da, esperientzi personalaren gabezia. Lehen erabaki sendo hortara iristen ginean, ez, tradizioa sartzen gendun, fedea eta aurrea egiten gendun, tradizioaren babespean, eta Elizamak eramaten gaituen. Etxetik hasita, eta hori da. Erabaki sendo bat zeon, ez. Bueno, horren barruan gero, norbera iristezan esperientzia hortara, ala ez. Baina gaur egun gertatzen dena da hori, da ez dagoela beste babes hori, batek ez dula sinisten tradizioagatik, baizik iritsi behar dula erabaki sendo batera. Nola iristen da erabaki sendo batera? Bueno, nik askotan hitz egin dugu hortaz katekezian da barra. Esnatu, aurreneko gauza, Santa Teresak ere esaten duena, eta gainea, erabeze. Esnatu egin behar da barruan jainkoaren goze eta egarri hori. Eta nola esnatzen da jainkoaren misterioaren edo fede esperientziaren goze eta egarri hori. Nola sortzen da? Hori da gure erronka pastorala. Sortu araztea hori. Batzutan guk ezer egin gabe txanpinoia bezala sortuko dian da hemen. Zerk sortzen du barruan egarri hori? El deseo, maiuskulakin. Zerk? Bueno, batentzat izango da bizitzaren gertakizun bat. Zerbait gertatu zaiola. Damaskoko atetan San Pablori bezala, zalditik erori da. Bueno, beste batzentzat izango da, barruan daukadan kezka bat, bilaketa, ez da. Baina zerbaitek eraman behar gaitu, erabaki bilaketa sendo hortara esango dugu.
zerbaitek. Hortarako, desde luego, konsumismoak eta materialismoak ez ditugu bat ere laguntzen. Ez, lozorroan mantentzen du gure barrua. Lozorroan. Ez da esnatzen. Ez da esnatzen. Jon Sarora esaten duen irekidura hori. Ez da esnatzen. Gozo, bizigera. Baitziar. Nire esperientzixe asko zenzilu da. Nik eukinen sorta bat, talleres de oración y vida sartzeko. Geldiun nintzen txunditute, esplikauzio benin gure aitek zeman maien ditu. Gero, erakutsi zigoen, otoitzen. Eguneroko otoitzen. Itxe eta otoitze. Itxe eta otoitze. Itxe, eikezu. Handik hartzezu, bizimoruen nola eman berdezu. Otoitze. Zu nola otoitze ikezun, zure bizimoru jungoa. Baina niretzat otoitze, eguneroko bakardadeko otoitze, izenda, nik jainkoei eskerrak emateizko, eukidetan eman diken perseberantzisekin. Da segiu. Egun batzuk egituzu hobik, egun batzuk txarro. Baina zure perseberantzisek bere fruto bat emateu. Azaltzea, zure etxin akordatzea, gure ama aldau indazeo, ze gertatzezako amai. Ez? Eta hain da zaile esplikatzi zu ze sentitzezun. Amen, nik damartzet otamar bat urte, bizimoro hontan. Eta nire problemaik egun dine da, ezati jendiei jangoikotasun horrek ze senti urazte zaitun, ez? Geruta alkartzeko gogo geixo, danaki mundu osugi, geruta on eiteko geixo, zeure defetu geruta geixo ikusteitzozu, hori izen da nire esperientzize. Eta nik ezatet benetan merezi dula. Baina perseberantzi hundixo, otoitze gineuki berdezula. Otoitze eta hitze, hoxe batea jun berdere, eta gero eman bertzaitxo beti bizit, nola dikun zure bizitzi erakuste. Hori da nire esperientzize. Hori esango digute, Teresak ere hori, jainko esperientziaren gune berezia dala otoitza. Eta horrek laguntzen du, bi dimensio ditula horrek, horrek laguntzen digu jainko esperientziaten, baina baita ere geure buruak ezagutzen. Geure buruak ezagutzen. Ez da bakarrik. Eta gainera, ustartuta dihoazte, ustartuta. Bat eta bestea. Otoitzaren, isiltasunaren, hemen egiten dugu, ostiraletan, isiltasunaren saioak, hori. A ber. Bueno, guain, online bidez, alegitik, zure lagun Josik, galderatxo bat dauke. A ber. Espiritualitatea emana bada, kakotxartien espiritualitatea emana bada, parentesi hartin gusto, eta hori ahalbideratzeko ze bide eskaini edo eraiki beharko genituzke. Bueno, aurrena, espiritualitatea ez da emana, nik hori ez dut esan, baizik, espiritualitatea, giza espiritualitateare badala esan dugu, eta mantendu behar dugu, eta hori giza alegin bat ere badala, gizakiok geure balore batzun inguruan egiten dugun bizitza bat, eta, bueno, nik beste gustos y contentos, ez da, Santa Teresak esaten du, hainbat gauza lortzen ditugu guk, eta egia da, guk lortzen, hainbat gauza, nik isiltasuna egiten baldin badet, gauz batzu lortzen ditut, nik lortzen ditut, nik gelditzen naizelako, eta eseritzen naizelako, eta hor dunia isiltasunak pakea ematen didalako, eta, bueno, hori dana guk egiten ditugun gauza dira. Santa Teresak nik esan dut, jainko esperientzia hori, esperientzi personali, misterioarena, esaten du berak, hori guk, gure aleginez, ezin degula lortu, hori eman egiten zaigula.
eman egiten zaigula. Hori gure esku ez dagoela, ez da inola zen, jainkoa dominatzea, gure erara ekartzea, gurera ekartzea gu nahi deguneran. Ez. Mistikoek, hori esan deni, mistikoek, jainko misterioaren esperientzi kualifikatu hori, izan dutenek, esaten dute beti, etorri intzaiela. Beraiek ez dutela lortu bera leginez hori. Horrek ze esan nahi du, berak esan, esto no se logra, esaten dute lesak, esto no se logra por industria y trabajo humano, aunque empeñarse sí. Osea, alegindu, bai. Ezta? Bueno, nik uste dut, Josik egiten duen galderari erantzunez, nik uste dut, ez dakit, kapazidade degune, baina saiatzen ari gera aspalditik, 3 urte hasi ginen, ez da izen bat denbora dan, astean behin isiltasun otoitza egiten. Holako guneak, bueno, laguntzeko, personari laguntzeko, bizikeran giroan ere, personari laguntzeko aurkitzen holako gune bat, ez da? Hori. Gero beste gauz bada, gurasoekin egiten dugun alegina, ere guraso gazteekin egiten dugun alegina. Eta hor, haiekin ere, esango dugu dotrinan edo, katekesian, gero ez eta gehiago isiltasuna egiten dugu, behaiekin ere, laguntzen diegu, haieri ere isiltasuna egiten, otoitz egiten. Eta hortan, eta umeeri ere, bai, eta gu harrituta gaude, umeengan aurkitzen dugun errestasuna hori egiteko. Harrituta, ni askoetira etorren itzanean, esan une, desde luego, nik katekesiaz ez dakite zerre, nik katekesi oso gutxi inden dene apaiz bizitzan, eta, egin, denon arten haber, zerbait egiten dugun. Eta, hasieran, behar badan ere eskakintasunagatik, baina umek isilik eukitzen nahiko lana bagendun. Santo Dios, zertzan ura. Ba, oain, bueno, ni neronek ere esperientzik gehiagiko dut, ez dakit, baina ez, hasik eranetik isiltasun hori egiten umekin, ez gera ordu erdi bat egoten, helduekin bezala, baina nola sartzen dian? Nola sartzen dian, da ikasketa bada hori ere, bueno, orduan, guk kondizioak jarri behar ditugu, alegina gurea da, baina egia da, guk jainkoa ezin dugu dominatu. Jainkoarena da, berak ematen diguna. Gugan dago, ez da, pentsatu behar ere, ez da, San Agustinek esatezuna, ez jun urruti bila, zure barruan dagota. Zure barruan dago, ez ibili, kanpotik. Baina, barruan dagoena, utzin behar zaio bateatzen, hortarako, xe dago ba. Esaten da, nahi que ponerse a tiro, bestela, nahi tiro. Hemen beste galdera bat dago, baina galdera hori baino lehenuo esan dezun horren arira, aipau nahi nuke umiekin ite duen isiltasun hortan, oso kurios bizintzala azkenengo saioen bigarren mailakokin ume batek eintzun gogoeta. Engenun isiltasun hori, Felixek esan duen bezala ez da denborazko iziten, baina umiek zuzenin sartzeia isiltasunea. Eta bukau gendunin, umetako batek esan zuen. Ezke hau niretzako jolas bat bezala da. Eta zan nion, ara? Ze gauza politie. Beharentzako divertidu esan isiltasune eitie. Ez zion suposatzen oztopo bat isiltasune eitie. Ez? Hau da, umiek esponja txikilek die. Eta bai, behaientzako da jolas bat. Xalome dako hemen galdera bat eiteko gaukin. Gaixo, batez esan nahi nuen, leheno patxik ustet, aita du taldeko lanan beharra. Ni neuk garrantzi hundizimat ezotorri izatek konzentratzi izugarrik gustatzen zat, beharrak bilatzet, baina, bueno,
isiltzen aizenean akordatzen txit berdinak eta estinak eta danak. Orduan, hor pixka kulpable sentitzen naiz. Baina taldien garrantzia handi bat, bai, beti aberatsa izan da niretzat taldeko ibileria. Gaztetan herri gazte din, da gero bizian goran da. Eozer, auzoko gora beratan da, eozer gauzetan talde lanak aberaztu egin hau. Gauza, pandemia hori zen ezpaliz, gaur Lurdesen egongo ginen, gaixoekin. Eta niretzat soposatu du aurten ez jutiek liberazio jo bat bezala, zati beste kompromiso batzu ginen emaidelako. Baina atzo bildu ginen, 4 orduen Loiolan, Urola Bailerakoek, eta oso aberatza izan zen. Hemengo esperientzik horako gauzak gero eukin duen eukaristia, geho luntxe, danetik eukin duen, eta alkarri launtzeko eta poz hori eta gazte-gaztatik gazeik, 80 urte arteko ginen. Orduan, taldeko lanak, esperientzi personala jainkoena bai berdeu. Guk hori familitik jaso gendun, oiturezko izango zen, baina bai benetako ere. Baina gero taldeko bizitzik aberastu ekeula ustez gure jarraitzeko goue. Bestekiko kompromisua, gabiltzen egozin tokiten, da konzentrau ezin naizenein pentsatzet lagun batek esan ziena. Betu, jainkoek ni ez nau ber. Ez, gu beha, esan izan da. Ez, baina momentu honetan, inguru gu behar nahu. Orduan, batzuten mezetara ez naiz juten. Gaixo ez zaitzea juten naiz jezene. Gero telebistan ikustet. Orduan, pentsatzet, neu konzentrau ezin naizenein, bueno, jainko gezenetxe behar, baina bazegin nolako naizen, da jazta. Hoxe, saiatzea da, asuntua hemen. Oin, taldearen beharra esatezu, elkartearen beharra, bai, hori, bai. Bueno, ez dakit, amabi eta badikoa eta nik ez dut hemen inor. Beste galderaik baldin badago. Beste galderaik baldin badago eta bestela agurtzia, tokatzen zaigu. Jarraitu ingo dugu, nik uste dut, nik joan naiz jabetzen, hau prestatzen ari nintzela ez. Hau, ezin dugu amaitutzat eman, baizik, orduan urrengo, ekainean ez dugu egingo, zatia, sartzen gera, udara giroan, da ni uste danak ere badegula, atseden hartzeko behar pixka bat. Baino, urrengo kursorako, pentsatuko dugu, eta baino, jardunaldi haueri jarraitu egin behar diegu. Eta gainea, sistema honekin laguntzen digu, hemen aldutenago, hemen baino urrutian ere, entzuten ari dira eta ikusten da. Uste dut behar degula, bilaketa hortan, bestela, eliz bezala de hilda gaude. Hilda gaude, eta ezin da. Hori bai ezin degula konsentitu. Ez dugu prestigio handirik eukiko, baino hilda ezin gera egon. Inolaz ere. Bizirik, bizirik. Apal, baino bizirik. Eta orduan, gauza hauek laguntzen badizkigute, bizirik irauten eta daukaguna eskaintzen, hone ingo digu. Eskerrik asko, pazientziagatik. Bueno, esatean ikuen txaluk baino lehenua, hemen eskerrak ematen nahi die online, eskerrik asko zueire online egon di nahi, online bideze proposau dut, eta hemen baldima zaudet ere, bat emateke karpenen bat baldima dauke honekin jarraitzeko, hau da elkarte izetie, danon ekarpenak oti, ez? Orduan, gain bat o zerbait etortze baldima zaizutu honekin lotuta jorratzie interesgarria izango zana, etorrita esan elkarte bezala funtziona dezaun. Eta nahi nun bukau esaten, atxesantu nahun ginenin, esan ginen, beak askotan ibiltzen esalditxo bat guk berie eite gendula eta guk ibilingo genula, armemos lio. Hau da, hilda ez gaude, toka armar lio. Pues armar lio. Erki. Azte buro nahi zen. Armemos lio. Bueno,